Eta hor gabon zarretakoa rekordoak atena da adibidez, egun hortakoa, ni mahatza hasi nahi zuen ikasten jaten, ez noa mahatzei jaten. Ez hitzaialako gustatzen. Baina beti prestatzen ditu mandarinan atalak, zeu zer nahi nagoan, momentu hortan jan eta mandarina atala jaten ditu. Prestatzen ditu nire amabixak eta hola. Atalak preparatakoan, gero zeekin batera, kanpaiak edo nondik entzutezen du bezain? Guia telebistakin. Karo, ez dakit, Euskal Telebista igual ja gerorako zena zen, baina ni recuerdo telebisoakin, igual ja txiki-txikitan, igual ez dakit recuerdorik. Nez akordatzen, ni recuerdoa dakatenekin da telebisoan. Ni jala ez dakit, nizte kanaleko genuen etxian, hasieratik ere ez. Claro, baina dakaten recuerdoa ja telebisoarekin.